Mila esker, eh? Eta hori? Lorien atik. Eta zein bidalitu ba? Ez dituzu zu bidali? Ni zertako? Horre mesurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual. Konfunditu ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, dakitxo. Bai, batez ere aieta zaztutzen garenean. Dot, argitu inbiot. Nortu gara zuzintzen.